Leire, 3 ataletan banatu duzu liburu honetako poesia, Zuloa, Ateak eta Zubiak, nolabait barne geografia batetik plazara ateratzeko jauzia edo transizio egiteko asmoz. Bai, hori da, egia esan gerora egin nuen zerbait izan zen, konturatu nintzelako agian poemak nolabait sailkatu behar banituen, zentzua zeukala haien noranzkoaren edo ikuspuntuaren arabera egitea ez, beraz lehenengo atalekoak dira apur bat barrura begira jartzen nautenak eta gorputz baten barruko edo izaki baten barruko kezkei begiratzen dietenak, ez? Pixka bat gure gorputzarekiko dugun harremana, gure zenak esaten diguna gure arrazoiak esaten digunarekin alderatuta, ikuspuntu nahiko binarista batetik, baina gero hori pixka bat zalantzan jarri guran baita ere. Eta gero bigarren atal batean dago pixka bat munduari begiratu orokorrago bat, ez? Nolabait politikoa izan daitekeena. Eta hirugarrena da harreman interpertsonalei begiratu bat. Igande gehienetan ez dakit non nagoen ere. Idaz mailan eseri eta ihes egiten dit begiradak.